genero ikuspegitik gaur egun dauden ahotsak nola hartzen dituzu zure bertso figuran? Nik 3 berba esango dituzke. Batetik minbera, bestetik ikasteko eta hazteko gogoz, eta inbidiaz ere bai. Minbera, adibidez, Maialenek hemen bertan esaten duenean bere belaunaldiko bertsokideongandik giro oroar on bat aurkitu zuela, baina emakume bakar moduan zenbait egoeraren aurrean sensibilidade edo kontzientzi falta bat bizi izan zuela, edo irakurtzen dudanean kontrako estarritiken gure hurrengo belaunaldiek nola bizi izan duten bai oholtza, bai bertso giroa, mingarria da jakitea norbera horregon dela urte horietan denetan, eta edo ez dela konturatu, edo ez diola horrenbesteko garrantzirik eman, edo norberak ere sartu duela hankaben baino gehiagotan. Eta orduan hortik hasita ikasteko eta hazteko gogoz, ez bakarrik holtzan, bestela ere bai, eta ez bakarrik bertsotan, ezta? Bikote moduan, aita moduan, lankide moduan, lagun moduan. Eta amaitzeko inbidiaz ere bai, zeniko gogoan du 2017ko txapelketan kanporaketa bakar batera joan nintzen, entzutera, Miren Amurizagaz joan nintzen. Saio aurretik kafea hartzeko Miren Artetxegaz geratuta zegoen, Leitzako kiroldegira sartu ginen, elkartu ginen Alaia Martin eta besteren batekin, oholtzan Oiana Bartra eta Oiana Iguaran zeuden, eta hor somatzen duen indarra, taldetasuna, gauzak aldatzeko gogoa eta aldatzeko bertsoa bezalako baliabide bat edukitzea eta taldetasun hori, nik beste garai baten eta beste motibo batzuekin bizi izan dut, eta indar hori ederra ere bada eta inbidia ere ematen dit. Bi poeta zarete zuek. Uxuek, uste du, egoera zoriontsuek asko laguntze dutela poesia ekartzen. Baina elortzak pentsatzen du aldiz, desgraziek askoz ere aukera hobeak ematen justela poesia sortzeko. Zuzara neska bat fina, baina dut gauza jakina, zoriontsuek maite dutela, desgraziatuaren mina, desgraziatuaren mina. Ni nabil festarik festa, alaia baitegu neska, poeta ona baldin badegu egoera txarrik ez da, egoera txarrik ez da. Zu festarik festa artez, zoriontsu izan zaitez, hortik poemak sortu litezke, baina poesiarik ez, baina poesiarik ez. Naiz eta ez degun errez, ta lortzen den oso nekez, negar malkoak sortu nahi ditut zorionan zorionez, zorionan zorionez. Zuk poematan jarria, egiaren oinarria, nik egiarik ez daukat baina, posera kargarria, posera kargarria. Zaude apoio beharrez, negarrez lortzen da errez, nik gaur festa bat egin nahi nuke zuk segizazu negarrez, zuk segizazu negarrez. Hain zara ondo ezia, argia eta berezia, zugatik pozik alda dezaket, pozik nire poesia, pozik nire poesia. Badak izaten makarra, ta horretan ez da baldarra, poesiarik ederrena da elortzaren irriparra, elortzaren irriparra.
baina bertsoak berak ere ardatzuk ditzake beste sorkuntza adierazpide batzuk, eta zuk ere horiek jorratu zenituen, eta jorratzen dituzu. Eta behar bada ezagunenak bertsozaleontzat, badira lehen aipatu duzu Gutautarrak edo Zazpi Eskale bezalako diskak eta proiektuak. Nire bilbidan konstante bat izan da bertsozale beste nintzelako bertsotan hasi nintzenean ere adibidez musikazale. Ez horren beste adibidez literatura-zale, gerora orain askoz irakurle handiagoa naiz ni umetan baino. Bueno, beti izan da konstante bat, beste adierazpide batzutatik bertzotara zer ekarri nezaken, eta aukera eduki dudan bakoitzan baita ere, bertzotatik abiatuta beste adierazpide batzutan, zer lan egiteko aukerak aprobetxatzea, ezta? Hor daude bertso musikatu proiektuak, Zazpi Eskale eta Gutautarra, gerora antzerki munduko jendearekin ere lan egiteko aukera eta ikasteko suerte eduki dugu. Marka, komunikazio eta publizitate munduan ere azkenengo 10 bat urtetan banabil, eta nik uste dut ondoen ezagutzen dudana eta ondoen dominatzen dudana bertsoa da, eta orduan zer ikasi handienak justu ikusten ditut beste disiplina batzutatik ikasten dudan apurretik bertsotarako, ez da? Bertsolaritzan disiplina artekotasuna badago, eta zuzera horren adibide bat, eta gero bertso munduan ere badago lan diferenteak ez egiteko aukera edo espazioa, eta hau diot zuere lehendakaritzan ibilizarelako bertsozale elkartean, bertsolari izateaz gain. Bai, hor gabiltza, bai. Hemen ja beste dimentsio baten sartzen gara. Ez da, ni gogora etortzen zait Xabier Montoya Durangon bizi zenean tarteka kontzertutan edo zaldi eta barretan eta topo egiten genuenan gaia ateratan, zelan esaten nion behin, bertsolariok badaukagula indarra ematen digun zerbait dela geureaz gainera zerbait handiagoaren parte sentitzea eta izatea eta eragiteko zerbait handiagoaren zati bat izate hori, ez da? Eta edozein bertsolarik edo bertsozalek bere jardunaz eta bere herriko bertsoskolaz gainera Euskal Herrietan, luze zabalean, badauzka kideak, ez da, bai sorkuntzan eta bai antolaketa aldetik, ez da. Eta, berak esaten zuen, hori musika eta literaturan adibidez, nekez gertatzen dela, ez da. Euskal Herriko bertsozale elkartean nabil orain ere, lehendakaritzan, Bizkaikoan ere ibili naiz, baina ez dakit aipatu dezakete Durangoko Plateruena kafe antzokia, edo urte hauetan denetan kolaboratu dudan beste ez dakizena proiektu, ez da oraintxe bertan, adibidez, Azpeitiko Dinamoa, edo halako, ni horiek ere nire bizitzaren parte dira, nire lekua dira, zozelan esan da munduan. Zamatzua ere bada, batzutan nekeza da, bilera asko dira, asko negoziatu behar da zure kideekin, zer esanik ez kultura bezalako jardun bat antolatzeko bestelako moduekin, ez da? Ez dakit, modu instituzionalekin edo merkatu logikako moduekin. Baina, nik aldi berean, esan behar dut, nire bizitzako pozik handienetakoak eta lagunik onenetakoak horretan egin ditudala, eta neure burua egiteko, gure herria egiteko, eta denon mundua egiteko, leku on bat. Bikotea zarete. Zuen alaba munduan zehar dabil motxila hartuta. Igor, keskatuta zabiltza azken boladan, eta nereak honakoa esan dizu. Egoak ebaki banizkio nerea izango zen. Ez zuen alde egingo, baina honela ezen gehiago txoria izango. Egoak eta txoriarena, beraz neukan ikasteko, gure alaba munduan zehar bizitza aberasteko. Egan bai baina zea bildade, aita eta ama azteko, lumarik ezaltzaio geratzen, gutuntxo bat idazteko. Bai egia da, bera
Asteari deika, pasa nahi nuke astea, baina utzi nahi diot izaten, aldudan beste askea. Eta lehen ere hasi dudanez hartzeren letren eskea, apurka-apurka mozten ari naiz bigarren zilborrestea. Nun zaude, ze puntotan zaude, atzera begira, aurrera? Bueno, gaur atzera begiratzera obligatu Bai, nauzue. hori bai. Ba, nahiko hasieran esan dizut, nire garairik importanteenak krisialiak izan direla, eta orain garai oso importante batean dago. Bai. Baina aldi beran nahiko tranquil hartzen dut, ez da aurreko zialdi edo garai horiek moduan ez da hainbeste bertsolari izan nahi dudan edo ez, heldukote nahi zen edo ez, ze bertsolari izan nahi dudan, bueno, ja 30 urteko ibili bat eta gero beste leku batetik begiratzen diote honi guztiari, eta ez daukat presa berezirik ere oraintxe horren erantzunak topatzeko. Uste dut batzuei pausu bat albora egitea tokatzen zaigula, nahita ez. Personalki aprobetxatu gura nuke hori, beste garai batzutan ere baliatu izan dudan moduan aukera ona delako, beste distantziatxo batetik, beste lasaitasun batetik begiratzeko orokorrean bertsogintzari, bertsolaritzari eta hor neure buruari eta neure burua hor kokatzeko. Nahiko nuke horrek libreago ibiltzeko aukera ematea. Igual aukera hartzea baino ez da, hartu nezaken lehen ere, baina nahiko nuke. Eta gero, pentsatzen dut baita ere, batzuk pausu bat albora egitea, ez dela izan behar bakarrik beste batzuk pausu bat aurrera egiteko hori ere bai. Baina balio beharko lukela denon artean pausu bat gora egiteko ere, ez da. Eta alde horretatik ni bai motibatzen nago gaur egun plazan gehien samar gabiltzan bi belaunaldietako bertsolariok eta bertso munduko sorkuntzan, antolakuntzan gabiltzanok gure honetaz, bertsogintzaz ikuspegia konpartitzeko, aprobak egiteko, gogoetak, kritikak, espazioak sortzea hurrengo jauzitxo bat eragiteko gure adierazpen txiki eder, tradizio luzeko eta gaurkotasun handiko honi, ez da, nik hor ikusten nire burua.